ekite dixa generalian asko guztauzet interesantia pentsau izan izat eta ikaslean dako asko lagunketako aukera dara uste dut. Ekitaldia orokorrian pentsau izat oso gisa gaztiengan kontzientzia sorteko karreteriek dako arriskoa inguruan. Orokorrian ekitaldia interesgarria pentsau izat, ze azkenean eguneroko bizitzan presenteakun aspektu bat da eta garrantzitsua pentsau izat. Interesantia, ze 18 urte hileko akula eta ontxaseko kotxiak erabiltzen eta nahi behintzat pentsa orain inozt zela erabileko kotxeetan. Oñatin, herri barruan, esango genuke, non daude istripuak izateko arrisku gehien? Oñatin variantean ikustu gehien. Aurkezlia gustau izat eta pentsan izat entretenigarri egiteko lagunketan dagoela. Adibidez, Portu, kalean harrapaketa ugari izaten dira. Eta Madalena gasolindegi parea ere arriskutsua da. Pentsau izat saioa oso eramangarri zen jauela eta oso ondo. Hoxe, robot bada. Eta behak esan dagoen hori behak aldagoela piezak aldatu eta guk bakarra akula horre pentsabara zeiken dauka. Zeintzuk dira trafiko istripu gehienen atzean dauden kausak. Damik azaldu asko ibiltzaileak dira alkohola, drogak, distrakzioak eta abiaduria. Horrek irudeko minuta hoxe pasan da. Baina, kau jesela. Pentsau izat testigantzak emuntixo bila errealitate puntu bat ola saioari eta benetan testigantzari eskernek usteot konturaketan gaiela zeintzuk dian benetako arrisku horrek. Testigantza ondo pentsau izat, gustau izat, batez be ziarroa zen egonana, gogorra izan da eta impacto dau. Eta horrek bestean gura pentsabara zilotzu zela portau kotxiak enta. Eta, kontatu dizuet nire bizitza apur bat labur ikustezazuen zer nolako sufrimendua eragiten duen kotxe istripu batek, bai horberari eta baita bere inguruko guztiei ere, eta hori, ez dela inolako tontakeria. Azkenean hor ikusten dozu benetan istripu baten konsekuentziak. Suhiltzaileak esan dagoen bixak. Bertan zeuzen beste harrapatu bizek ateratzi, baina, klaro, bizek hil digu esan. Aita da semie. Gaur ikasiot, batez be kotxiak ez dela jolas bat. Eta askotan presente ez dakun ondorio oso larrixak eta gogorrak gertatu altxakula.